Pozik Amerikakoan agertzia, ez nik uste ba, talde oso egual lan honen ginula, bain nik uste ba, beste oso nire altzala orko Amerikako genuen, da, bueno, ia hola segitzen dugu. Bai, hombre, albizte posgarrixea, bai, holako prestigio erakan ba, revista bateko ba, Amerikakoan ateatzia, eta, bueno, ba, ia menikan aurre ere, ba, bueno, nio beste osein ba, horra agertzen da, seinale hona izango zan da.